berekoitasunek dakarrena da geure burue ez ezautzia. Orduan, gizarte honetan, gehien batek, gehienek esango nuke nik, bere burue ez du ezautzen, eta ez daki gaina zen neurri dauden, egotzi dauden, ezagutza horretan. Bizi da, justu, jabetu gabe horrekin, eta ez du nahi jabetzei gaina. Hori askotan esatenik, ez? Nire alde jabetzi, o ez nahi jabetzi, edo hor sartzea askotan, eta bai, hi jabetza, hi baldakipa, hi jabetzea iz, eta bai, hortxea kontua. Bakutxek jakin behar du nola dagoen. Nola zaude? Nola nahori? Nola egon liteke bizilen? Da, biziko atal guztia izan duke ez? Atalak, eskolako ikasgaiek, eskola bezala hartu gain duke, berdien ikasgai danak haial naiz ezagutzen eta jabetzen guzti horietaz bat hiltzi buruz nola nago, nire inguruko bat hiltzen baldin bada, hiltzi eta bizitze eta gaidanataz odola edo zerbait gertatzie, edo zer bildurrekin bizi naiz, baldakit. Aurreite aldet, gai alnaiz, hartu gai hori eta begire hasteko. Nebre baitan. Edo hori utzite bizi naiz. Jardutzeko beste guztiekin hor. Zer da gipeta, ni pakit eta popot eta... Hortxe dago kontua. Ez jakintasun hortan daude gehiena, eta momentu batetik aurrea agian aztegia pentsatzen zerbait jakiti badagoela eta nahi izetie zuzenketa bat ziren, ez? Zangoen dugu era bat izateko. Oker sentitzen nahi zelako. Ez naholako onki, ez naholako sentitzen ondo. Zemo sentitzen nahiz. Denbori hartuta gai algea. Gaba etortzanen, udako gababetan. Topatu bat zenbatenoko pakien bizidan. Zenbatenoko kanpoa gure bizitzan agertzen nahi den kontu guzti horietaz eguneroko hortan oinartu izen dana eta guzti horietaz nola sentitzen naiz. Gaian naiz lasai hartzeko. Dana. Zenbat eta lasai egoten jakitie bizkorro ertetzie dakar. Interrak ebilete izetea eta usaruan gordeta. Ez jakitasunin gaudenien, bake ontarako bidien jarri berri gaude aurrenekoz nahi badeu zerbait aurrera egin. Ez du nahi esatie ez egiteko egiteko.
Baina, eskainite baldin badaude bizitzei gozotasun atsedena hartut egun atsedena eta hien berdanin egin bada esaera bat esaten da otoi egin zazu dena jainkuek emango balu bezala edo antzera eta egintza zuen berrekue guztiz neure esku dagoela. Horrelako zerbait da. Gaba bada, lasai hartzeko, baretasun hontan gorputzekin bat egin, danea bidali arnasa, bakie, eskertu. Bizilepea sortu zen, sortzen doa, sortuko da, eta gu bere baitan. Zaitu zaizu, zaitu gaitezen, pasa.